Azken urteotan, adingabeek sare sozialek erabiltzea kezka handia sortu du gizartean. Hori dela eta, neurri berri bat iragarri da. Haurrek ezin izango dute sare sozialik erabili 16 urte bete arte. Helburu nagusia da ongizate emozionala eta ingurune digitaleko segurtasuna babestea. Erabaki horren helburua da sare sozialaren erabilerari buruzko arriskuak murriztea, hala nola ziberjazarpena, autoestima baxua eta pantaiekiko mendekotasun handia. Sare sozialek adingabeen efektu negatibo bat izan daiteke, batez ere presio soziala kudeatzeko eta esposizio etengabea kudeatzeko. Ni ama bezala neurri hau positiboa dela uste dut, zergatik alde batetik aurrekiko eduki ez atsegina baztertzen laguntzen du eta gurasoek kontrol bat ezartzea ahalbideratzen gaituzte. Neurriak iritzi desberdinak sortu ditu familien eta gazteen artean, baina adituak bat datoz sare sozialetarako sarbidea arautzearen garrantzian, haurtzaroan erabilera seguruagoa bermatzeko.